Mundu erreala ez bezala, ordenagailuen pantailak eta argazki inprimatuak lauak izaten dira. Baina egin daitezke mundu errealaren irudimentsioak iradokitzen duten irudiak, nola ez? Hori lortzeko, irudia lantzeko eta marrazteko programak era sortzailean erabili baino ez dugu egin behar. Ikus ditzagun bi adibide. Argazkia inprimatu ondoren, bi dimentsioko irudi laua bilakatzen da. Baina orrialde artean maketatxo tolesgarriak dauzkaten aurren liburu batzuen teknikari jarraikiz, hiru dimentsioak iradokitzen dituen muntaia eratuko dugu. Egin beharrekoa nahikoa erraza da. Hasteko, pentsatu dugun muntaiaren gainean hausnarketa egingo dugu. Gauzak garbi izandakoan hasiko gara lanean. Lehenengo urratsa, argazkiak eta irudiak aukeratzea izango da. Jarraian, inprimatu egingo ditugu. Komeni da paper lodia erabiltzea inprimatzeko, baina ez badaukazue paper lodirik, kartulina erabiliko dugu irudien euskarritzat. Muntaia, ondoa izango den irudia jarriz hasiko dugu. Haren gainean, baitoaz gainerako guztiak. Ondoren, urrengo irudia, kartoi txikian itsatsita ebaki egingo dugu. Horrela, geruzaz geruza eta irudiz irudi, muntaiaren azken geruza prest izan arte. Teknika berbera erabiliz, gure irudimenak irudika dezakeen edozer egin ahal izango dugu. Ehundura berezien argazki edo irudi digitalak eraikinen eskemak edota makinen proiektuak egiteko erabil daitezke. Adibide gisa, ura ateratzeko eguzkiaren energiaz baliatzen den putzu baten eskema nola egin daitekeen ikusiko dugu. Ariketa hori egiteko irudia lantzeko programa bat beharko dugu. Izan ere, elementu batzuk sortzeko alde zaurretik egindako irudi digitalak erabiliko ditugu, eta beste batzuk marraztu egingo ditugu. Hasteko, lurrazala eta substratu geruza ordezkatzeko beharko ditugun argazki digitalak aukeratuko ditugu. Aukeraketa eginda, bakoitzari bere tamaina eta posizioa ezarriko dizkiogu. Jarraian, ura ateratzeko elementuak sortuko ditugu. Bomba iradokitzeko, motor elektriko txiki baten argazkia erabil dezakegu. Bertikalki kokatuko dugu, irudiari errealismo handiagoa emateko. Hodiak marraztu egingo ditugu. Eguzki plaka eta gainerako elementu elektronikoak ere marraztu egingo ditugu. Bukatzeko, marrazteko arkatza izeneko tresnaz, ateratako ura gordetzeko urtegia marraztuko dugu. Era horretako eskema, programak berak marrazteko eta margotzeko dituen tresnekin bakarrik ere egin zitekeen. Kasu horretan, emaitza horrelakoa izango zen. Baina emaitzarik onenak irudi digitalak eta marraztutako objektuak nahastuz lortu ditugu. Teknika horren bitartez, errealismo ikusgarria erantz diezaiekegu gure proiektuei. Ikusi duzuen bezala, argazkilaritza digitalak 11 aplikazio izan ditzake. Irudimen apur bat baino ez da behar, emaitza ikusgarriak lortzeko. Eskura dauzkazuen bitarteko guztiak erabil ditzazuen proposatzen dizue. Esaterako, eskolako lanak aurkezteko. Ziur egun ongi pasatuko duzuela egiten eta harrituta utziko duzuela irakaslea.